ene bestela... Bai, zu nahi duzuna, baina nazkatuta nago horren beste etxeko lan. Ja, tio, urgentio pilo bat pasatzen da. Zer ginen etxeko lana? Bai, laugarren pileko eskema bat egitea. Eta gainera, lan bat mendasiran zeuden erasoak sexistei buruz. Ez dakinek izango dudan denbora buruan, Ixo. Eta gainera, ikerera gazte eta gizarteko etxeko lanak ditugu. Eta greba bat egiten bali badugu? Ze, pankartekin eta dena? Divertigarri izango zen, hori bai, baina ez dakinik funtzionatuko luke. Eta gainera, zer esango zenuke? Ez, etxeko lanik ez. Eta zerbait esan beharrean, zerbait abesten bali badugu? Horrela jendeak ere abestuko luke. Baina benetan diozu? Bai, egiten dugu. Nire ama lagunekin gelditu da eta nire aitari etxea garbitzea laguntzea zin egin diot. Nire baina, amako txezar bat konpontzen ari da eta nire laguntza eskatu dit. Badakizu oso manitaz naizela tailerran. Seguro. Eta gainera, bion artean zita batean egingo dugu. Eta gero zer egingo duzu? Beira, nire aita beti bezala Sálvame Deluxe deulako kotilleren bat ikusten egonen da. Beraz, ama eta biok futbolera joanen gara. Badakizu, betikozkoren partidurik ez dudala galtzen ez zerrengatik. Serio, jarraitzen duzu ekipo hori? Ez aldago hirugarren divisioan. Ez dira osonak izango, ez? Eske partido guztietara joaten zara. Ke moral! Barkatu? Bueno, ni presakan abil eta etxenaka, bale? Baina inork ez du lertzen nire ekipoa maite dudala. Haupa betikozko, ez dut partida hori galtzen nire monotoniak eramazidanetik. Zelaian nagoenean, beraiekin nagoela iruditzen zait. Betiko, betion, betikozkorra, zurekin, gurekin, gora betikozkor. Nire taldea da, eta jarraituko dut edo non egon arren.
Hau paioan ez, zure amairek dit. Nola joan da partidoa? Beno, hobe ez galdetzea. Eta ez idatzi berak kutsi behar zure aitaren asmakizuna? Bai? Hau da zure aitaren asmakizun zera berria? Ba, nire Amon Antoniaren kroketa bezalakoak egiten ez baditu, ez dakindik altuko nahuenik. Eske Antoniaren kroketa? Ba, kroketak ez ditu egiten, baina denboran bidaiatzeko aukera bai. Nola? Denboran bidaiatu? Serio? Bai, baietz, gainera oso erresa da. Begira, jartzen duzu hemen konbustiblea. Pizten duzu. Hemen jartzen duzu data. Eta listo, bidei bat egiteko dugu. Eta jazta, ez ez zarbelio behar? Ez, hori da, botoi hau zapaldu, eta listo. Zein botoi hau? Ez eman! Baina txoratuta zaldeala! Baina txoratuta zaldeala, bakizu zer egin duzun? Baina, zer gertatu da? Non gaude? Zer gertatu den? Botoi berdeari eman duzula. Jesus, mutil, ez da horren besterako izango, ez? Ez, ba orain 2008 urta gaudera, horixe gertatzen da. Baina entzuli gaitezke, ez da? Jartzen duzu 2008 urtea, eta listo. Ez dugu kombustiblerik, eta nor daki non aurkitu dezakegun bat. Bueno, guazen izkutatzera trasto hau, eta guazen gasolinera hon batera kombustibleren bila. Aizu, zeiuna dago dena, ez? Guazen beste leku batera. Bai, oso iluna dago eta gainera beldur asko sortzen ari zain. Guazen. Thank
ondoren, WhatsApp bat bidaltzen dit. WhatsApp bat, ez zela etorri behar eta ez itxoiteko esanez. Denbora asko galtzen zuela nirekin eta ez ziola pena merezi. Beraz, utzegin nau. Ja, badakit zure iritzia zein den, eta agian arrazen duzu. Baina nik uste dut maite nahuela. Gainera askotan utzegin dit, eta gero bueltatzen gara. Ja. Ez dakit, baina azkenean egoera honek akatu egingo nau. Katu horrekin izutzea ere, hau txotxolo parea. Auskalo zer izan zitekeen, ez dakigu ez da non gauden ere. Aizu, eta argi horiek, zer ziren? Ez dakit, baina badirudi han argi gehiago dagoela, guazen ara. Begira, haneska bat dago, berari galdetuko dugu. Ez da arriskutsua izango. Zer izan behar da arriskutsua? Benetan, batzutan dituzu gauz batzuk?
Bueno, banoanik aurretik, ene. Kaixo barkatu, Kaixo, nor zara? ni Giseli naiz. Eta hau, Joanes, etorri honera. Eta hau Joanesa, etorkizunetik gatoz. 2080 urtetik konkretuki, eta zure laguntza behar dugu. Ene, gustu txarra daukazuela etorkizunean, bueno, joan beharra naiz, ezin dizuen lagundu. Gogoratzen bazara, Fulgentzio lehenko gunean esan zigun garai hauetan neskakin hobeto moldatzen zirela. Hobetu zuzuk berarekin hitzaitea. Zergatik zaude negarrez, ongi zaude? Nire mutien gatik da, unai. Bueno, nire mutiloia. Bueno, ez dakit ja, uste utzi nahuela. Nola uste duzula utzi zaitula? Bueno, eskotan egiten du. Uzten dit, baina gero bueltatzen gara. Hala ere ez dut uste zurekin gauza goi buruz hitz egin beharko nuenik. Nire lagunekin hitz egiten ikusten badit, imaginatu nola jarriko den zurekin hitz egiten ikusten badit. Nola, aserretzen dira zure lagunekin hitz egiteagatik? Ez dut ulertzen. Bueno, a ber, nola esango dizuke, eske... Bueno, plazer batean, baina ni joan behar naiz. Ez, itxaron. Ez duzu daukazun guztia barruan utzi, bestela azkenan akatu egingo zaitu. Aski izan behar gara, aski izan behar zera. Soy la reina en un reino de aislamiento.
Badakizu zer, arrazi duzula, asko zer eme sentituko nahi zaun norbaitekin hitz egiten bat. Bueno, kontaiazu, zer da hori zure lagunekin hitz egiteagatik haserretzen dela? Bueno, badude mutilan, nahi bezala berinkoteak lagunak izatea ez zaiela asko gustatzen. Bere maitatzeko forma da, kontrolatzen gaituzte guri ezertxorez pasatzen. Nola? Kontrolatzen dizuetela ezertxo ere gertatzeko? Eta zer gertatuko zaizue lagunak izateagatik ba? Bueno, nik lagunak ditudala, baina ez zai asko gustatzen. Esan barrietan gauza bakarra da, norekin nagoen, zertutan itzuliko naizen, nora guazen. Eta garrantzitsuena, berak aurku bezala esaten dit zehar paldudan jantzi eta zeinez. Hori ez da aurku bat. Berarik eskatzen dio zer pasaltzea dela zen dutera jantzen banaiz. Amonak honi buruz hitz egin zidan. Honeri matxismoa ditzen diote. Egia esan ez nuen siniste nolako gauzak gertatzen zirenik. Gizonak emakumeak baino balio gehiago zutela pentsatzeak harritu egiten zidan. Historian ere ikasten ari gara. Urgentziok esaten zuen, garai hauetarako uste zutela matxismoarekin bukatzen ari zerela. Pues menos mal. Norekin ere zara hitz egiten. Ezer, inorrekin. Aizu, eta zu nola sentitu zara egoera honekin? Ez oso ongi. Orentsi bertan ez dakit elkarrekin gauden edo ez. Gainera, elkarrekin gaudenetik askotan utzi dit eta gero bueltatzen gara. Baina orain, sentitzen dudana da, zu bat piztu dela nire bihotzean. Suntzituko
harritu. Mutil horrek ez zaitu maite. Zuk uste, nik behitz esango nuke, gainera zu mutia zara. Ez alduzu egoera normala ikusten. Barkatu, txantxetan ari zara ala. Mutil hau zeatera da, aurreko mendetik ala. Bueno, noski ez dela normala ikusten. Zuk aukeratu behar duzu, nola jantzi, nora joan eta norekin joan. Nera horkoan nahi bali baduzu, joan zaitez edo nora, baina bera gabe. Agian arrazoia duzu. Ai ama, bera da. Barkatu, txikitxu. Atzo egun txarra izan nuen eta ez nekien zer esaten nuen ere. Argi izan zu nire bizitzako maitasuna zarela. Noiz bait elkarrekin biziko gara eta zu nire etxeko Andrea izatea nahiko nuke. Nire aurrak zainduko dituen etxeko Andrea. Maite zaitut, txikitxu. Gaur gauean gertuko gara? Ikusten, maite nau, ez da ingiztoa. Ez alduzuen maitagarria ikusten. A ver. Hau da zen eduzuna? Gizun bat inmenpean egon? Ez baina... Lanetik itzuli eta zu bakarrik, umea zaindu, afaria prest izan eta etxea garbitu. Zer da hori? Ja, baina esku nahi... Ni unai. Hemendik aurrera zure burua gehiago maitatu behar duzu. Arrazia duzu, baina eske haserretu egin behar da. Zu lasai, gu lagunduko dizugu. Unai hori gauz pare batzuk esan behar dizkiogu. Zure bizitza askoz ere hobea izango dela eta ez itzultzeko. Arrazia duzu, horixe esango diot. Horrela den askoz ere be joango zait. Eta badakit nola esango dedan hau dena. Beldur nintzen mugi ez
Bai. Zoragarria izan da, eskerrik asko bikote. Menos mal zuen ahonkoa jarraitzen dudan. Por cierto, nondik atera dituzue? Ba, gatozen garaian ez dira horrelako gauzak gertatzen eta dakiguna historiako klasean ikasi dugu. Nire kasua nire amonagatik da. Nire amona gauza hauek sufritu zituen eta gauza asko kontatu dizkit. Garai hauetan aktivista bat zen. Jo, faltan botatzen dut. Ikusten dut bai, haizu, orain 2018 urtean zendela, ez alduzu pentsatu bere bila joatea. Ez, gauzak nahiko gertuta daude eta nor daki zer gertatu daitekeen etorkizunean bere amonarekin elkartzen badu da. Joanesek arazoia du. Gainera, gau guztietan berarekin hitz egiten dut. Eta zerura begiratzen dudanean, ea non dagoen galdetzen diot. Non zaude eta jut ikusten zurekin egon nahiko nuke edonora joango nintzake non zaude eta jut ikusten nitaz urrundu zara itzuli mesedez beharrezkoak gara ez izan arren zure taparari debar
Eta Giseli, ziur nagoz, Ramona zutazarro egongo zela, sobre todo nire lagun ondoren. Plazer bat izan da, oso pozik gabe zure laguntzea. Baina orain gauz batera lagundu behar diguzu. Noski, eta zertan lagundu aldezuet. Gauza da, gure denboran bidaiatzeko makenarentzat kombustiblea ez dugula lortu. Osea, ez dakigu lan hor dagoen, eta ez dakigu nire besi. Ez dakit horretan asko lagun beharko dizuedanik, ziurazki garizutan ez da kombustible hori existitzen. Ostras, egia da, ez dut horretan pentsatu. Joanes, barkatu, ez nun botoi hori sakatu behar. Horren nire kulpagatik, ez dakigu ez da non aurkituko duen Kali S54 hori. Esan duzue, Kali S54? Bai, ezagutzen duzu? Ezagutzen dudan? Ikusten dut bai historiako klaseetan ez dizuetela den erakutsi. Oraintxe bertan laguntzen dizuet Kali S54 egiten. Beno, ongi iruditzen bazaizue, ni joango naiz makinaren bila eta zoek bitartean Kali S54 prestatu. Ze ongi dena hain ongi ateratzen ari dela. Nire amonak esango zuen bezala, jainkoan sinisten zuela, aleluia! Aleluia!
Hemenago, asko falta zaizue? Ke bat, dena listo. Eta kalimotxoa pres. Bueno, etorri naizen bitartean zerbait bururatu zait. Begira. Hemen duzu nire amonaren asoziazio feministaren helbidea. Hau lagunduko dizu zure arazo guztia konpontzen. Ideia bikaina, bihar bertan pasako naiz. Eta badakizu, hemendik aurrera bizitza gozatu. Bai, bizitza gozatu. Bizitza gozatu, hori bai esaldi ona. Kasu ingo dizuet. Bueno, uste dut agurreko garaia dela. Bai. Zinegin entzuliko zaretela. Noski baiet, eta seguraski berriro ikusiko dizugu. Pizten dugu? Bota? Eta oroitu. Bizitza gozatu. Noski baietz. Datuak sartzen ditugu eta botoi berrea. Ze, orain ni sakateko dut berriro? Ez, nik. Bihar bertan pasako naiz Giseiren amonaren gana. Hemendik aurrera, feminismoaren alde lan egingo dut. Eta gogoratu, bizitza gozatu.
Noski zero bero bat, Arratagun eskolako abestatzea guztiari. Zonalde guztietatik etorritako gaztetxoak, eta antzean gure abestatza gazteko eskumeria. Txalo bat baita ere, Lourdes, gure zuzendariari, aurrera Lourdes. Garaia da ikuskizuneko gidolaria, Nacho de Esteban, aurreratu zaitez. Eta noski, hurbildu albale mazarete, gure aktoresak, haze nolako deskubrimendua gaurkoa, Joanes Goikoetxea, Irati García eta Giseli Álvarez. Noski guzti honen musika egokitzapenak dira, eginak horrela esaten den bezala a la carta, eta horren arduraduna Satxa Soriazu, hantxe teklatuetan. Eta baita ere aurreratu zaitezte bestelako musikariak, Satxaz gain, Aitziber, Ana, Urko, Pilar eta Jerko. Hemen nire alboan baita ere teknikaritan, Dani eta Joseba, argiekin. Eta musika eskolako irakasle guztiak ere, zeren hortxe ikusi dituze funtzio ezberdinak betetzen regidore lanetan eta bar, beraz, beraientzat ere txalo bat, aurreratu zaitezte Nahiko lotxatiak dira, hortxe daude. Eskerrik asko baita ere Nitxausenea kultur etxeari, bai? Hauxe emakumeen eguneko ikuskizunaren barruan geratzen zen. Eta noski, eskerrik asko zuei entzuleak, zue gabe hau ezinezkoa litzateke, ez luke inongo zentzurik izango. Eta gure gurasoei nola ez, zeren hortxe izan zaituztegu mareatzen ensaio gora eta ensaio bera, eta hori ere eskertzekoa da, bait? Denentzat, azkeneko txalo hau. Orain, sentitzen dudana da, zu bat piztu dela nire bihotzean. Ai, ama, bera da! Ai, ama, bera da!